Aberri eguna, Euskal Herriaren eguna. Herri bat gara, bizitzen ari garena bezalako egoeratan ordea, ohartzen gara, inoiz baino garrantzitsuagoa dela euskaldunok gure etorkizuna erabakitzeko ahalmena izatea. Erabakitzeko gaitasuna eta aldi berean gizarte justuagoa, solidariagoa eta ez patriarkalea eraikitzeko gaitasuna. Herri gisa dagozkigun eskubideak errespetatzeaz gain, pertsona gisa dagozkigun eskubideak ere nabarmendu behar ditugu. Lana, etxebizitza, hezkuntza publikoa eta nola ez, osasun publikoa eta unibertsala. Pandemia honetatik edo beste batzuetatik babesteko eta egunez egun osasunerako eskubidea bermatzeko behar diren baliabide tekniko eta giza baliabideak izango dituena. Azken batean, beste gizarte eredu bat behar eta nahi dugu. Vivimos tiempos de confinamiento, tiempos duros para toda la sociedad, pero en especial para las y los niños, que aunque no entiendan la globalidad del problema, son conscientes de su importancia y están respondiendo con responsabilidad. Tiempos muy duros y de angustia para muchas mujeres que comparten vivienda con su maltratador. No estáis solas, aquí estamos para ayudaros. Denoi iritsi zaigu bapatean konfinamendua, eta behin hasi gara baloratzen zer esan nahi duen nahi duzun lekura nahi duzunarekin joan ahal izateko askatasunak. Non zauden eta norekin erabakitzea, besarkatu eta barre egin ahal izatea, edo lagun artean negar egin ahal izatea. Eta hain zuzen ere, gurean badira, hori guztia urte luze zukatuta izan duten lagunak. 300 euskal herritar baino gehiagok ezin dute askatasun horretaz gozatu. Horien artean Balbi gure antxotarrak, duela 17 urte baino gehiagotik preso dagoena. Horregatik, gure besarkadari goixoena bidali nahi dizuegu, Balbi eta Fernandi. Laster gure hartan egongo zara, Balbi. No podemos olvidar a las personas que en estos días nos han abandonado y a sus familiares que no han podido despedirles como hubiesen querido. Para todas ellas, nuestro mucho más gozo, así como a todas las personas trabajadoras que están en primera línea en esta situación. Personal sanitario, de limpieza, de transporte, todas esas personas que trabajan en el cuidado, trabajadoras y trabajadores de los supermercados, y un amplio abanico que hace que nos curen, nos protejan y nos dan la posibilidad de seguir suministrándonos de alimentos necesarios y podamos seguir en casa cuidándonos y cuidando de las personas que tenemos al lado. Zuek gabe ezinezkoa izango zen. Gora zuek, gora antxo eta gora Euskal Herria! Egun berezia da aberri egunan, abertzaleok geure sentitzen degunan. Herri bat historia ta memori dunan, da zalantzarik gabe herri euskaldunan. Oroitzen degu noizbait kendu zitzaigunan, eta zaindu oraindik geratzen zaigunan. Moldatu beharko naiz konfinamenduran, nola ospatuko dut izan zen lehen dudan. Urrun dago ia asko bazkaritzar uran, kaleko festa etxeko festa bihurtu dan. Ea zabaltzen degun aldegun moduran, etxetik balkoira ta balkoitik mundura.